zer sentitzen da haur bat entzutean aurrelako histori baten inguruko, ez dakit, xehetasunak edo bere kontaketa egiten duenean entzutean. Ba, min handia, ez? Min handia. Zure tripak egiten dut horrela. Horregatik azpimarratzen dut formakuntzaren beharra, ez? Ba, oso latza da hor bati horrelakoak entzutea. Oso latza egiten da hor bati bere guraso edo zeinek jotzen dutela kontatzea, baina are latzagoa da sexuaz ari garenean. Eta batez ere horrek txikia delako, ez du konnotazio sexual hori ikusten, ez? Baina zuk ikusten duzu. Eta zuk ikusten duzu berak jolas moduan azaltzen dizun hori, zuretzako bortxaketa batela. Emilia, ¿quién es este? ¿Quién es este? Edozein pertsona normalek ezin du hori testigantza hori jaso eta ez, eta gelditu bain lasai. Ze mundu guztiak ditu umeak bere inguruan eta zure barrenak apurtzen ditu, zure... Emilia, este es de los Scooby. Eta batez ere zer ez den egin behar horrelako testigantza bat jasotzen duzunean, ba oso garrantzitsua da, ez? Ze umeak, ustez, gizarteko pertsona solidarioenak dira. Eta ikusten badute kontatzen ari diren hori mina egiten dizula, ez dizu berriro kontatuko. Zuri mina ez egitearren. Kuriosoa da. Zuri mina ez egitearren. Hainbat supervivientek ez kontatzen dutena da, nik uste nuen hau familia guztietan gertatzen zala. Beraientzako naturala da. Igual mina egiten dio, edo igual ezai apur bat gustatzen, edo igual inkontzientean ere izango du, zeo zer esaten diona hau ez da guztiz normala. Baina ez beti. Ni gorputzanen erantzuna hona zen, edo orgasmo bat neukan, edo nik igual ere bilatzen nuen, edo nik... Eta hor dago kulpa, ez? Kristolako mina sortzen diona. Ja, baina ber, zuk bilatu dezakezu eta egin alduzu nahi duzuna. Ez que heldua beste pertsona da. Nik izan dezaket 12 urteko haur bat, nire atzetik, erreke, nitaz maite mindu dala, eta nitaz maite mindu dala, eta nitaz maite mindu... Ma nina zeldua. Eta nik esan behar dut, ez, hau ez dago ondo. Kebab. Eta heldu batek haur bati inoiz ezin dio eskatu sekretu bat gordetzeko. Niretzako oso zaila da ekiditea abusua gertatzea. Oso zaila da. Batez ere familia barneko abusu bat ekiditea... Ezin ditugu prebenitu. Abusuak gertatuko dira. Apostua izan behar da, detekzio goiztiarra, eta apostua izan behar da jardute ona. Eta babes, sare hori sortzea. Eta pertsona biktimizatu hori sinetzi dutela sentitzea. Eta saltzea ez dela bere errua izan. Inoiz ez dela bere errua izango. Niana naiz, txikitan abusu sexuala jasan dituen, eta 26 urte isilik egon nintzen. Ezkutaturik daude, askotan, biktimek eurek ezkutatzen dituztelako. Hain dakarzkiete oroitzapen jasangaitzak. Baina ezkutatzen ez direnean ere, oso zailak dira frogatzeko, gehienetan, tartean, ez dagoelako violentzia arrastorik. Ni Inigo naiz, 42 urte ditut eta umetan sexu abusua jasin dituen.
Halere, kalkulatzen da adin txikiko nesken 25% eta mutilen 15% inguru haurtzaroan inoiz sexu abusuen biktima izan direla. Asko eta asko noski traumatizaturik gelditzen dira bizitza osorako. Ezin dutela traumarik gabe maitatu, maitatuak izan eta bizi. Gitan Pa González naiz eta txikitan abusu sexualak jasan nituen. Gaur urranditan gure gizartearen barrunbeak loitzen dituen adin txikikoen aurkako sexu abusuen fluxu ezkutua azalera. Nor da Iñigo Zabala, definitu zure burua. Iñigo Zabala, neunaz Iñigo Zabala, Durangon jaiotakoa eta oin Gasteizen bizina zen mutil bat naiz. Zure egunerokoa nolakoa da? Nire egunerokoa, apur bat lan egin, nire semea zaindu eta nire familia gazegon. Zure semea zaintzen duzu duela 7 hilabete. 7 hilabete deko. Aita izan berria zara. Aita berria naiz eta 7 hilabete dauka nire umetsue eta hortan gabiz, disfrutetan. Nolakoa da aitatasuna? Responsabilidade askoranera, bai, politie, maitasun asko eta kansantzio asko, bisek batera. Lan asko, bai. Lan asko, baino lan ederra. Iñigo, ondo iruditzen bazaizu egingo dugu atzera zure ume garaietara. Nola gogoratzen duzu haurtzaroa? Txarto, gogorra eta min asko gogoratzen dut nire haurtzaroa. Txikitatik, gogoratzen dudanetik, ziurazki urte tarditik, ia nik uste 13 urte arte abusu sexualak bizi nituelako. Etxean bertan? Etxean bertan, bai. Aita zan nire erasatzaileoa. Eta gogoratzen duzu nola hasi zen guztia? Ez dut gogoratzen momentu konkreto bat, baina betidanik bizi ditut, nik betidanik deko du gogorazio horiek. Beti bizi ditut. Claro, mundura etorri herri den ume bat nola konturatzen da etxean jasaten dituen abusu horiek abusuak direla. Ze momentutan jabetu zinen? Realmente zara, nik bentsat ez da gogoretan zelan konturatu nintzen, baina banekien gauza hori txarto zegoela min asko ematen zidala, min fiziko asko ematen zidalako. Nola bizi du ume batek hain gogorra izan behar duen egoera hori? Etxean, bere erasotzailea aita izatea. Bizitzozu... Ez que beti da barreka. Beti da barreka. Barkatu, Lasai. The flight of a one-winged dove. How did this happen? How did this happen? The strength of his arm. My lover caught me off guard. How? Head of a rabbit. How? Head of a rabbit. For my prayer has always been love. What did I do to deserve this? Zuk nola definituko zenituzke urte horiek? Zikinak, gogorrak eta oso bizitzeko oso batzak. Etxean zenbat zineten? 4, tipo hau, ama, nire arreba eta laurok. Tipo hau esaten duzu? Ez duzulako aita kontsideratzen? Inoiz ez dio aita konsideratu, uste dutelako titulo bat dela, irabazi behar dela, eta kasu honetan bortizkeria zan bere izateko gautza. Amak bazekien etxean gertatzen zena? Ama bazekien, bera bebai beri ez zeukan, bera bortzatu bebai egiten zion amai,
baina, bueno, ni responsabilitate pizka bat ipintzen dut nire amarengan bera aldua salako, eta gu zaintzeko, ni eta nire arreba zaintzeko erresponsabilitatea zeukan. Haurtzaroan bizi izan zenuen infernu hark, nola markatu dizu zure bizitzan? Markatu dit denetan oinarte, beti beldurrez, beti lotzaz, bestei esan gabe, beti lotza askoz eta beldur askoz. Beldurra zeri? Minari, egiten zidan minari, min fisikoari. Gero urteekin zehar konturatu nintzen min psikologiko bat bai zegoela, eta bestetik min batzuk emozionalak eta bar, baina min fisikoari neukan beldurrazko. Errua hitza aipatu duzu, eta urte haiek urte zikinak bezala definitu dituzu. Bai. Zikina ikusten zenuen zure burua ere bai? Bai. Nik usten naban errodun bezala ikusten nintzen ni nire buruai. Ez dakit oso ondo zergaitik, baina nire kulpabilitatea ikusten naban zera hauetan. Nahiz eta ez izan nire errua, klaro ez da. Baina beti ikusten naban nire burua errodun eta kulpabilizazio askoaz. Eta guztia isiltasun osoz eramaten zenuen? Isiltasun osoz, inori ez naban esan, bueno, eta ez diot esan inori duela urte batzu arte. Nire Andria izan nien lehenengo pertsona esan. Ez nekien nori laguntza eskatu, ez nekien nori laguntzai esan, hau hartatzen jata, nor lagundu naiteke, eta, bueno, horretan hor galdutan emilen, beldurraz. Ume basarenien ume basara, oso aula zara. Orduan ez tekozu ez argudiorik, ez erramintarik horrekin zerbait diteko. Txiki-txikitatik hasi ziren abusuak, eta 11-12 urte zenituenean, gauzak aldatu ziren? Zure jarrera aldatu zen? Ondo esan da esan asko aldatu. Hasi ziren urte tartigaz, eta amaitu ziren gutxi gora bera 13 urtekin. Ja, fizikoki, ni ja tamaino bat neukan, eta fizikoki berentzat jasan imposible, ezinezkoa, nigaz nirekin abusatzea. Orduen bere mehatxua beti izaten zen itzi hau egiten, edo zure arrebari egingo diot. Amarengana jo zenuen inoiz? Ama bazekien zer gertatzen zena, porque askotan berak garbitu zidan edo sanatu zidan egindako zauriak. Odoletan zauden zauriak berak zanditzen zidan eta ez zuen ezer ez egiten. Esaten nik gauratzen naz askotan ezintasun askoz galdetzen nion zergaitik egiten da hau. Eta berak amak betik esaten zidan hola dalako, holan dieselako gauzak. Orduen horrezteko zu nora junik. Eta zer sentitzen zenuen amaren erantzun horren aurrean? Alde batetik beldurra, porque atzenien amarekiko konfiantza galdu egiten da, eta beste alde batetik bakartasuna. Kriston bakartasuna, porque ez teko zu munduan nor lagundu dezaketzun. Ondo zauz? Animo. Ondo kontatzen zauz, Etortzen zen lanetik arratsaldeko 6etan, eta hortik aurrera beldurra, isiltasuna eta beldurra bakarrik zegoen.
Lanetik itzultzen zen bakoitzean, arratsaldeko 6etan zuretzat hasten zen infernua. Infernua, arratsaldeko 6etan beti izan. Eta bera ere etxera iristean zer egiten zenuen zuk? Nik eskutatu. Eskutatu egiten nintzen nire gelan, edo batzutan mailazpian, edo eskutatu. Sexu abusuak amaitu zirenetik gora egin zuten golpeak eta holako konportamenduak, baina sexu abusuak amaitu zirenien nik postasuna sentitu nuen. Violentzia fisikoak jarraitzen zuen, baina ere zu lasaituta zeunden. Bai, niretzat mingarriagoa zen abusu sexuala abusu fisikoa baino. Abusu sexualak oso mingarriak ziren niretzat. Atzenen norbait jo egiten zaituenean gogorra da. Marka fisiko batzuk izten dizu. Eta jazta. Naizta oso gogorra izan. Abusu sexuala dauzenien beste tipo bat da, barruraino sartzen den min bat da. Eta horrekin bizitzen zara. Sexu abusuek nola eragin zuten adibidez zure egunerokoan eskolan? Niri eskolan 14 urtekin eskola batetik bota zidaten, konportamendua dela medio, eta gero 16-17 urtekin beste eskola batetik bota zidaten bebai berdinaikik. Zein zen zure konportamendua? Nolako umea zinen? Alrebesa nintzen, beti hori beldurra zarataka, kasoi bezez naban eiken, holan. Violentoa zinen? Nik ustot violentoa hasi nintzen izaten, baina egun baten ikusi naban klaseko kide baten begietan nire erasotzailearen aurpegia nitan, eta orduan esan naban violentzia azteko sentidurik. Eta hortik aurrera beti violentziaren kontra egonaz. Nik 18 urte egin noan nien, esan nion amai zuk ikusiko zu, nik 18 urte ditut, arreba eraman martza ingonaz beragaz, edo separa ingoza eta separatu egin zen. Eta hortik aurrera, asko aldatu zen zuen bizitza? Guztiz, etzetik martza osan nien, jadana aldatu egin zen. Eta familian egin genduna da, dana tapau, eta hasi berri bat egin, hau ikutu barik. Ze momentutan erabaki zenuen terapia behartzen nuela? Urteak aurrera joan ikusten naban nire burua zerbait ondo ez zegoela. Ezan gaixotasun bat, zan beldurra, zan lotza, zan errua agian bebai. Eta zan naban, psikologo bategaz hitz egin got eta ia ber zer egin dezakeen. Argi zeneukan atzean zer zegoen? Argi neukan, oso argi neukan zer zegoen atzetik. Baina oranta guzti psikologo bategaz hasi nintzen nien kostatu zitzaidan kontatzea. Eta hasieran, zeri buruz hitz egiten zenuen psikologoarekin? Nire limitazioei buruz. Zeitik neukan beldurra, zeitik neukan hainbeste lotza, zeitik neukan hainbeste gaitasun faltak, gizarte gaitasun faltak. Eta egun baten esan nion, ni gaztetan, umetan, hau izin naban. Emaztea ezagutu zenuen, eta berari ere hasieran ez zenion ezer kontatu. Ez, duela egon ginen urte pilo bat ezer esan barik. Psikologoari azaldu zenionean haurtzaroan jasandako guztia, nola erreakzionatu zuen berak? Nire ustez ezekien oso ondo zerrein nigaz. Urteak pasau ziren, berarekin, baina zelan ezekien zerrein negaz, horra maitu zen gure egonaldia. Eta orain ez zaude psikologoakin?
Oinau garaitzan. Orain zaude garaitzan. Oinau garaitzan. Ze ezberdintasun ikusten duzu garaitzan jasotako laguntzaren artean eta psikologoarekin jasotako laguntzaren artean? Espezialitatea. Ni, por ejemplo, beti tomatu sentitu naz tipo arraro bat. Eta de repente garaitzara gertzen zara hori talde terapiagara eta topatuzu zu moduko jente berdin-berdina. Eta hori bakarrik ja laguntzen dizu esan ez, bueno, esan hain arraroa. Ni Virginia naiz eta 40 urte isilik egun naiz. Ni Virginia naiz, nire kasuan abusua interfamiliarra izan zen. Bueno, ni Irantzu naiz, eta ni garaitzara ailegatu nintzen beste pertsona baten eskutik helduta. Eta ni heldu nintzenean, ez nukan oso argi zertara etortzen nintzen. Banekien zer ez zegoela ondo, aspalditik, izoztuta nengoela. Ez nuela... ez nuela ez bizipoza, ez negarrik egiten, negoela izoztuta. Hori zen nik nabaritzen nuen ondoriorik handiena. Ni Inigo naiz, heldu nintzen nien ona, banekin hau nire lekua zana. Baina pasatu nintzen hilabeteak ezer esan barik. Taldeetan, isil-isilik egoten nintzen, jakinez, hau nire lekua zana. Baina ez naban ezer hitz egiten. Gustora, baina isilik ezer esan gabe. Ni Ana naiz eta heldu nintzen garaitzara, denbora horretan ni oso ondo nengoen, nire bizitza oso ondo zegoen, ni ez. Lana neukan, familia neukan, semeak oso ondo zeuden, baina ni barrutik oso txarto sentitzen nintzen eta konturatu nintzen, txikitan jasan nituen abusuak ez neukala gaindituta. Ana, zuk askotan pentsatu izan duzu txikitako abusu horiek zuk onartuak eta zuk bilatuak izan zirela? Bai, eta gainera eske holan da. Ni bilatzen nuena zen afektua edo kontaktua eta ume guzti hau bezala, ez? Behar dugu hori bizitzeko, ez? Orduan, bai, baina ni bilatzen nuena ez zen abusu sexuala, hori zen aurkitu nuena. Ez du gogoratzen nire bizitza, txikitan abusurik gabe. Niretzat normalak ziren. Beti egon dira nirekin txikitan. Ni ikusi nuen edo ikasi nuen harreman normal bezala. Eta nola hasi ziren? Ideari pez. Ez dakit. Ez du gogoratzen bizitza abusurik gabe. Kontutan hartu behar dugu gainera, eraso hori adintzikiko batengatik ere eman daitekela. Adinean inguruko desberdintasun handi bat dagoenean edo botere harreman bat dagoenean. Ordura arte, zuk zer uste zenuen, hori etxe guztietan gertatzen zela? Noski. Ume guztia pentsatzen dute bere etxean dagoena, umeen mundua bere etxea da, ez? Orduan bai, noski, 3 urterekin, 4, 5, 6, nagusia hau izan arte. Aditu askok esaten dute, ez? Nola dan manifestazio sexual bat, baino oinarri sexuala ez duena. Orduan, asimetria egoera batetan topatzen gara, non botere gehiagikeri bat dago, eta hau ulertzea oso garrantzitsua da. Abusuek zenbaterainoko maiztasuna zuten zure kasuan? Ez dakit, ez dakit. Ez dugu gogoratzen, beste aldetik bai gauza batzuk hasten dugu. Arazoaren dimentsioari dagokionez, Euskal Herrian, gure gizartean, zenbat haur dira sexu abusuak jasaten dituztenak? Euskal Herrian egin den ikerketa bakarrenetariko bat 2002koa da, orain dela 16 urte. Estatu espainolean egin den bakarrena horrela lagin handi batekin eta fiabilitatea handi batekin
Orain dela 20 urte baino gehiagokoa da, baina guztiek ematen dituzte emaitza antzikoak. Bartzelonako Unibertsitatean ere egin dira, Zentro Reina Sofiak ere egin ditu, eta azkenean da 5 pertsonetatik bat. 7 mutikoetatik bat da eta 4 neskatoetatik bat. Guk badakigu arazo hau oso ohikoa dela normalean gizartean, baina diagnostikoa egitea ere ez da oso erreza. Niri gertatu izan zaidanean edo diagnostikoa egin dugunean izan da, larrialdietara etorri zaigulako umea deklarazio bat egiten edo lesioak ikusi ditugulako. Eta agresibitatea edo violentzia etzen tartean izaten? Ez da beharrezkoa. Erabiltzen duena da engaño edo koerzion esaten da, ez? Hori privilegioekin, jolasekin, hurbildu, violentzia inoiz ez dago, inoiz. Ez da beharrezkoa. Bai irakasleek eta bai hezitzaileek nik uste dut horiek bai pasatzen dutela umeekin denbora pila bat egunean zehar eta horiek izan daitezke diagnostiko goiztiarrak egiteko gakoa. Ume hori ez baldin baduzu ondo ikusten. Sabeleko mina errepikaria daukan ume batek. Pardela kendu ostean berriro txiz eta kaka gainean egiteari hasten den ume bat baldin badaukazu zure gelan. Hemen buelta bat, fija zaitez, ia zerbait egon daitekeen horren ostean, hitz egin umearekin. Beldurra ere asko aipatzen duzue, sexu abusuen, txikitan sexu abusuen biktima izan zaretenok. Beldurra zeri, erasotzaileari soilik ez, bizitza berari? Claro, gu oso txikitan ikasten dugu mundua ez da segurua. Mundua, eta etxe ere ez. Zifra horiekin lan egiten baldin badugu, pentsa dezaket agian gaur ikusi YouTuberen bat, sexu abusuak jasatzen dituena, eta bere pediatra naiz, eta ez dakit. Baina egia da hain espezifikoa. Dala klinika oso zaila dala egitea diagnostiko bat ume horrek ez badutzu kontatzen hori gertatzen zaiola. Zenbat urterekin esan zenuen ez ez? Uste dut 14, 13 hortik. Beraz, 3 urte izan ziren gutxi gora bera? Konsientekin, bai. Hori da gutxi gora bera, bai. Zure bizitzako urterik txarrenak izan dira horiek? Bai, oso txarrak. Bai, hor zaude harrapatuta. Deskribatzen duzunagatik, oso errazegia da ume bat abusatzea. Zoritxarrez, bai. Bai, ez gara konturatzen, bai, oso. Gainera, abusatzaileak normalean dira pertsona normalak, oso onak, lan egiten dute, oso lagungarriak, hori da abusatzaileen perfila. Abusatzailearen perfil bat badago? Bueno, ez dago perfil zehatz bat, izan ere maila ekonomiko, kultura guztietan eta eremu sozial guztietan ematen den problematika bat da. Badakigu gehiengo baten, ehuneko 80 baten gizonak direla, emakumeak ere badaude hor. Hainbat adituk esaten dutenez, heterosexuala, maila ekonomiko erdi edo altukoa, profesionalki gailurtuak, ze aita onak ziruditen, ez? Edo eremu lagunekin edo eremu sozialan dela, zen majoak diruditen, erasotzaile batengatik espero dezakegun kontrakoa, da. Badago umea abusatuen artean perfil zehatz bat? Azkenean zaurgarritasuna ari zara, vulnerabilitateaz. Gainera, dibertsitate funtzionala edo zelako zailtasunen bat daukan aurrek probabilitate bikoitza edo hirukoitza daukate. Gutxitan esaten da, baina batzuk esaten dute, txikitan dinot. Eta normalena da ez sinestea. Claro, biktima berriro. Bi aldetatik, ez? Abusoagatik eta gero ez sinesteagatik. Zu horren beldur zinen? Ni ez nuen esan inoiz ez, txikitan inoiz ez nuen esan, inorri. Adore handia beharko da abusatzaileari ez esateko, eta gero,
etxean berarekin bizitzen jarraitzeko? Beste aukerarik ez baduzu, dinot, supervivientziarako egin behar duzu, ez duzu beste irtenbiderik. Hor jarraitu behar duzu, zure etxean jarraitu behar duzu, ezin duzu joan. Ez duzu ez da adinarik, ez da dirua, ez da bapes, adaptazioa egin behar duzu, bai, ala bai. Ez dau beste forma. Pentsatu zenuen etxetik alde egiteko aukeran? Ez inoiz ez. Ez inoiz, ez neukan nora joaterik, ez? Inori esan gabe zer gertatzen zitzaidan. Orduan, sekretua mantentzeko ezin duzu zer egin. Eta zen momentutan ematen diozu horri buelta, eta errua jartzen duzu jarri behar den lekuan? Terapia egiten hasi nintzenean. Hortik aurrera, apurka-apurka. Desde luego que si no vienes a hacer terapia no te recompones, no. Te haces la recompuesta, pero por dentro no estás roto. Yo he venido 4 años a terapia y 3 he venido enferma, pero enferma físicamente, somatizado de semejante manera que casi no podía ni venir. No he dejado de venir ni un día de los que me tocaba. Y bueno, pues poco a poco, es duro, muy duro, sogorra. Pero poco a poco pues te vas recomponiendo y eres capaz de tener una vida normal. Las secuelas son para siempre, pero las herramientas correctas pues te hacen llevar una vida normal. Baina terapia hasi aurretik, zuk jada pausua emanda zeneukan, eta lehenengoz kontatzea ere erabaki zenuen. 26 urterekin edo hasi nintzen bat edo 2 pertsonei kontatzen. Eta egin ostean, ondo geratu nintzen, baina esan ostean jendea, claro, ez dau presori entzuteko, ez? Da inguruak bebai zer egiten duen horrekin. Ausardia edo ez dakit zer beharra edo ez dakit zer topatzen duzunean eta ematen duzunean pausua bebai, aber non, nori, nola, eta gero zer nolako erantzuna jasotzen dituzun bebai. Entzuten zuten eta kitxo. Orduan geratzen zara ondo, baina arraroa, ez duzu aurkitzen erantzuna. Ez dagoelako, ez dutelako, ezin dutelako, ez? Erantzuna eman. Psikiatraren gana edo medikoaren gana zoaz, eta esan aldizu edo ia ziur zauden, ia egia den, ia bazertarako mugitu nahi duzu hori orain. Eta ez da ez gizarte langintzetan, ez psikologoetan, ez medikutan, ez erizainetan, ez inor espezialitate dagoenik. Esan ostean, zu barruti jarraitzen duzu berdin, txarto zaude. Lana sakonagoa da, gainditzeko. Eduardo, kontatuko iguzun orden Ana? Bueno, Ana nire bikotea da, nire lagun mina, eta hori, nirekin bizi dena. Eta nola definituko zenuke? Bere izaera? Persona oso integra, oso hori benetako laguna. Hortik joango nintzateke, oso integra. Zuk duela urte asko ezagutzen duzu? Bai, iaia 30 urte, eta bizi gara duela 28. Eta bikotea osatu bezain pronto, Anak bere sekretua kontatu zizun? Bai. Lehengo gauzen artean hori gogorrak eta bai. Gauza serioa igual lehengoa. Gogoratzen duzu nola izan zen momentu hura? Bai, baina hori nok esango eta hori gure artean geratuko da, baina bai, gogatzen dut primera. Ana ezagutu eta berehala kontatu zizun barruan zeraman zama. Zer kontatu zizun zehazki? Bueno, pasatu zena, eta ez zehazki ez, baina pasatu zuena orokorrean.
Eta hori, eta ni oso gogorra izan zen, hasieran niretzat, enuen konprenditu eta enuen ezagutzen, orduan enuen konprenditu. Baina, bueno, sentitu nuen hori pena, mina, maitemenduan nuen ez, hori laguntza beharra eta hori sentitu nuen, eta guztit bat egiten, eta bueno, aurrera egin behar genuela, eta hori guztia. Hala esan zen, eta holan hasi ginen eta ondo. Zein izan zen zure erreakzioa? Galduta sentitu zinen? Bazenekien nola lagundu? Ez. Galduta bai, baina atxera pausoak ez nuen eman ez da bat. Aurrera egin genuen eta berari esan nion aurrera egin behar genuela. Eta lehengoa eta nik uste dute bere apoia, laguntza handiena izan zen, hori bere buruan zeukana erruak entzea. Eta berarekin nengoela, eta hortik aurrera joango ginela. Zuk lagundu diozu, erru hori alde batera uzten? Ez dakit, ni egon naiz. Eta hori bakarrik, Nik uste dut laguntza eman dut, baina hori bakarrik egon dut. Berarekin egon. Berarekin familia bat egin eta bere ondoan egon beti. Zergatik uste duzu gaiari buruz ez dugula askorik hitz egiten? Nik uste dut hor erlijioak bereziki katolikoak, eta gure gaur egungo hezkuntzak tapatzen du, eskutatzen du, zeren eta familia barruan da gehiengoa. Noemi Peredak Bartzelonako ikerlariak aipatzen zuen, jendeak ez duela onartu nahi, gure gizarteko 3 pilarrak ikutzen dituelako. Familia, sexua eta haurrak. Anak momentu batean erabaki zuen bere abusatzailearen aurrean jarri eta berarekin hitz egitea. Bai. Momentu horrek beldurra ematen zizun? Ez. Zuk animatu zenuen? Bai. Eta nola itzuli zen Ana bere abusatzailearekin egin zuen elkarretaratze horretatik? Oso posik. Minek kendu zuen, eta nik uste dut oso posik, eta hemendik hona asko zoe. Eta horregatik kapasa da besteei lagundu. Zuk Anaren erasotzailea ikusten duzu? Bai. Eta zer pasatzen da zure burutik bera ikustean? Azertzen naiz, baina barruan eta normala denez, o izan behar denez, gelditzen naiz eta kito. Ni aurrera joaten naiz eta horrekin nahiko. Estaba yo de vacaciones por la zona donde ocurrió esto, volví a mi tierra y decidí que iba a enfrentarme a él, a enfrentarle, pero por dentro me salía a enfrentarme de una manera bastante peligrosa para su integridad y para la mía. Gitan Pau González naiz eta txikitan abusu sexualak jasan nituen. Ezagutu berri duzuen Pau Ibizan jaio zen duela 42. 21 zituela Euskal Herrira etorri zen bizitzera.
bizileku aldaketak bizkar gainean zeraman zama arinduko ziolakoan. Pauk dio bere burua oztopoz betea aurkitzen zuela harremantzeko garaian. Uste du txikitan jasotako abusuen erruz, lapurtu egin zitzaiola, sexualki modu autonomoan haztea. Naiz eta gertatu zirenean, abusuak Pauk eksperimentatu ez izana modu bereziki traumatikoan. Ostean ordea, emozionalki galduta ikusi izan zuen bere burua. 31 urterekin, abusatzailearengana kontu eske jotzea, bizitza izorratu ziola aurpegiratzeko erabaki zuen arte. Le dije que quería hablar con él, tranquilamente, sentados, y a él le cambió la cara, me dijo que lo sentía, y de alguna manera creo recordar como que me vino a decir algo así como que se enamoró de mí. Claro, esa persona seguía teniendo una relación íntima de amistad con mi madre, entonces yo le dije que estaba dispuesto a permitir que disfrutase de esa amistad con mi madre con tal de que mi madre no supiera nada, porque no iba a cambiar nada las cosas, porque mi madre iba a sufrir. Es normal que mi madre me preguntaba, ¿y no vas a venir a estar con nosotros en Navidad? No. Entonces, igual ella se olía algo y le preguntaría directamente, oye, ¿tú tienes algún problema con Gitan? Igual se lo soltó. Tampoco le soltó todo. No le dijo la verdad, característica de los abusadores. Bueno, ¿y qué te han contado? ¿Y qué sabes? Y no sabía, con pelos y señales no sabía, entonces yo lo que no iba a hacer es tapar, aquí o nada o todo. Mi abuso no fue una experiencia, digamos, traumática en ese momento. No hubo penetración, por así decirlo, porque parece que es lo peor que puede pasar y no es así, sin quitarle ningún... A raíz de eso, claro, mi madre tuvo una reacción muy mala, le llamó, la amenazó, le pidió y por ello fue denunciada. Y conseguimos un poco por la presión social de amistades en común, pues que quitase esa denuncia de entonces, porque era el colmo, ¿no? Amaren kontra, bai. Pauren ustezko abusatzaileak hasiera batean haren mina izanikoaren aurka judizialki egitea erabaki zuen. Eta gero ikusiko duzuenez, Pauen beraren kontra. Egia alda, aktivista batzuek dioten moduan, sexua abusuengatiko epaiketa gehienak, ia guztiak, ustezko abusatuek galtzen dituztela. Programa hau edo elkarrizketa hau egiteko deitu izan idatenean, justu nengoen epai bat jartzen asuntua buruz. Eta epaia kondenatzailea izan zen eta horrela sinatu dugu. Eta orain hilabete gutxi batzuk beste epaiketa bat duke genuen abuso sexualari buruz neska gazte bati egindakoak, eta baita ere kondenatzailea izan zen. Nik uste dut gehienak kondenatzaileak direla. Nire esperientziaren arabera, hori ziurtatu dezaket. Aurrarentzat eta familiarentzat orokorrean, zer suposatzen du salaketa jartzeak? Oso desberdina da, erasotzailea ez ezaguna bada, monitore bat, adibidez, edo elako zer non salaketa, seguruenik emango da, eta naiz eta salatu edo ez, aurra erasotzailearengatik urrunduko da. Hori aurra sinesten bada. Izan daiteke, froga bakarra, biktimaren deklarazioa, epai kondenatzaile bat emateko, bai. Eta saiatu behar dugu, biktimak dioena aztertzen eta ea baieztapenezko aztarnak dauden.
Ze gertatzen da familia barneko abusuekin. Orain arte, orokorrean ez hitzaien sinesten. Biktimaren deklarazioa da froga bat. Baina, baieztapenezko beste elementuren bat eduki behar dugu. Baina hori nahikoa izaten da. Batzutan deklarazio hori daukagu, baina kontrako frogak ere dauzkagu ere bai. Eta orduan ezin dugu epai kondenatzaile bat eman. Absolbitzailea izan behar da. Salaketa baten aurrean, perituak aurkezten direnean, bai eta epaitegiko forenseak, bai osasun eremukoak, bai diputazioko berak edo irakasleak, hartzen dira parteko txostenak bezala, hau da. Amak edo salatu duenak hartu izan balu bezala terapia pribatu bat eta bere txostena aurkezten duela. Ez da profesional pribatu bat. Ez que sare publikoko profesionala da. Eta sare publikoko profesional askoek erabakitzen dute salatzea. Orduan, salatzen dutenen artean oso garrantzitsua da profesional horiek babestea. Hurrengoan, horrelako prozesua pasata gero, erabaki aldute, zertarako ez? Guretzako laguntza da, txosten de kredibilidad, eta psikologak egiten dute, dauzkate irizpide batzuk, eta horren arabera egiten dute test moduan, elkarrizketa bat egiten dute, eta beren irizpideen arabera, beren iritzia ematen digute. Eta esaten digute, ea sinesgarria den beren ustez, edo probablemente sinesgarria, edo ez sinesgarria berentzat, baina azken erabakia epailei dagokie. Adibidez, Rozanski, Argentinako epaile bat, bake epaitegikoa, non gai honekin oso sentsibilizatua dagoen, Espainiako kasua jartzen zuen adibidu moduan, gauzak nola egin behar ez diren azalduz. Nola garrantzitsua den aurpegia ematen duten profesional horiek babestea. Berdin, zerbitzu sozialak, badaude batzuk beren lana ez dutena oso ondo egingo, baina beste batzuk ondo egingo dute. Orduan babestu behar ditugu, ez? Fiskalak edo. Zaila izaten zaio normalki biktimei kontatzea, batzutan epe bat pasatzen da kontatu arte, eta hori ezin dugu pentsatu, ez dugu pentsatu behar epe horrek sinesgarritasunak entzen diola, hala izaten da modu natural batean. Egokitu behar dira, epaitegietako zerbitzuak aurreren testigantza hori jasotzeko, egokitu behar dira terapia espezifikoak, formatu behar dira epaileak, formatu behar dira epaitegietako psikosozialak. Kanadan beharrezkoa da, magisteritza ikasi nahi baduzu, tratu txarren eta berez abusu sexualen inguruko formakuntza bat izatea. Hemen ez da hori gertatzen. Hemen olako sigila batean sartzen badugu, hor 3 magistratu togadun eta korbatadun aurrean, eta aldeetan baita ere abokatuak berdin jatzita, baina hori segurazki ez da eszenatuki egokiena adingabeko batentzat, ez da. Beste herrialde batzuetan ja hasi dira gai honi bueltak emoten eta ja badagoz lekuak, inkluso umeak osasungintzara ez dutena jotzen, baizik eta badagoz berezi etxe berezi batzuk eta abusu sexualak jasan dituen umeak bertara sartzen da psikologo batekin, psikologo horrek galderak egiten dizkio, behin bakarrik egin beharreko prozesu bat, umea ulertzen duen norbaitekin. Batzutan behin eta berriz hartzen diogu deklarazioa adingabekoari. Polizian, hori, auzitegi medikoaren aurrean, instituzioko epaileak, hori ez da bidea. Ez baldin badu berriro errepikatzen hasieran esandakoa ez dugu pentsatu behar ume hori gezurretan dagoela, inondik inora. Ni salaketanen alde egongo naiz eta gainera gure bete beharra da profesional moduan. Baina ezagutu ditut prozesu honetan hainbat aditu salatzea ez gomendatzen dutenak. Eta hori oso latza da, ez? Jakinda zer pesatzen duen salaketa bat, haien diskurtso aldatu dute eta gomendatzen dute ez salatzea. Haien praktikan ikusi dutelako horrela ez dela aurra babesten. Hori oso latza da. Hilabetean kasu bat edo bi ukitzen dugula, epaitzen dugula, azken aldi honetan. Una vez estaba en un parque
estaba viendo unos niños. Cambié los papeles, ¿no? Me puse a observar a un niño y ponerme en el papel yo de mi agresor y ese niño en mi papel de entonces. Y empecé a imaginarme, si yo cojo a ese niño y le llevo a tal sitio y le hago esto y aquello, ¿qué pasaría, no? Inmediatamente por la cabeza se me pasó algo, una idea terrorífica, ¿no? Y ahí es como que cogí conciencia del todo de decir, lo que me hizo a mí, esta persona, no estuvo bien para nada. Fue una manipulación total y un abuso total de mi infancia, de mi intimidad. Ocurrió un día que yo tuve una discusión con mi madre, siendo muy pequeño, tendría unos 11, 12 años, no recuerdo muy bien, una pataleta, digamos. Entonces, esta persona le ofreció a mi madre que yo me fuera con él para tranquilizarme, ¿no? Irnos con las bicicletas y bueno, yo encantado, claro, para mí era una aventura, ¿no? Y fuimos a pasar una noche a una cueva. Metido en el saco, creo recordar. De repente yo recuerdo que estaba durmiendo y me desperté porque esta persona pues me estaba haciendo una felación. Y bueno, yo sentí un placer enorme y no sabía lo que era eso. Entonces, bueno, ahí quedó y al día siguiente pues yo le pregunté qué me había pasado. Yo entonces no lo relacionaba con nada, pero había sido un placer enorme. Entonces esta persona, bueno, pues para explicarme lo que me había sucedido, me puso junto a él y empezó a masturbarse y me invitó a que bueno, yo le cogiera su pene y que le masturbara. Volvimos a casa. Yo recuerdo que estaba en una habitación, estábamos desnudos, pues se acostó sobre mí y me pidió que cruzase las piernas, de manera que él pues empezó a simular una penetración y yo recuerdo muy bien su olor, su calor, su cuerpo, el cuerpo de un adulto sobre el mío de un niño, sus pelos, su jadeo. Entonces, ante esa situación de agobio, me acuerdo que le estiré los brazos y le quité de encima, le levanté y le dije, ¡basta! Entonces él paró, él ahí paró. Y afortunadamente paró. Básicamente, esta fue mi experiencia. Entzun duzuena da, Pauren hitzetan bizitza izorratu ziona. Duela 30 bat urte, 2 egunetan jarraian gertatutakoa. Laster baina, Pau epaitua izango da, berak abusatzailetzat duen gizonaren nortasuna publiko egiteagatik. E-mail bat bidali zuen gizon horren lantokira,
arestikoa zabalduz, eta gizona bota egin zuten lanetik. Ondoren, gizonak Pau bera salatu zuen difamazioagatik, eta laster epaituko dute. Galduzkero, Pauk 16.000 euro ordaindu beharko lizkioke gizonari. Es un poco contradictorio porque al final me he metido sin querer en un problema porque, claro, ahora a mí se me están pidiendo como daños y perjuicios por dañar su reputación, a nivel también, él dice que a nivel profesional, pero yo lo que no voy a hacer es dejar de hablar. Yo no puedo dejar de contar mi experiencia. Yo no me estoy inventando nada. Esto no nace de un capricho, de una vendetta contra alguien por otro motivo. No, nadie. Aunque sea mayor, hay un niño dentro de mí que me pide que yo esto no lo esconda. Egingo dizuten izu. Inertziak idazaitzan utzi duzu, ustez bizirauteko, guztiz ez ondoratzeko. Berean bilaten gabe, batuak zer ekarriko dizun zaizaude. Hola jarraituko duzu maite, barrura begiratzen haste zaren arte. Ni inigo naiz. Ausardiarik ez, beldurra gainezka. Piana naiz. Geroak ekarriko duenarik ezka. Gitan Pau González naiz.